Bueno, kaixo egun on danoi. Goiatzek ondo azaldu bezala, Irati eta biok Euskaltzalen topagunen azken aldien ditugun hausnarketa prozesutan asko atera didan bi terminon ingurun hitz eingo deu, komunitateaz eta komunitategintzaz hain zuzen ere. Batera jauzi kongresu prozesuan ere, elkarrizketa talde eragileak aurkeztutako txostenean, zein topaguneko bazkideek azaroaren 18an aho batez onartutako ponentzian, hainbat erronka eta proposamen lotze zituen ariazan komunitate gintza. Testu mamitsuak dira biak, eta aurrera egiteko mapa konplexu bezain interesgarri baten aurrian jartze gaituen. Saiatuko gara testu horietatik ateratako komunitatearen eta komunitate gintzaren inguruan ematen dian gako batzuk azaltzen, eta era berean hauek iradoki dizkiguten hausnarketa batzuk mahai gaineratzen. Dakizuen bezala, euskararen erabileran jauzia egiteko paradigma aldaketa bat irudikatu dugu. Aro berri baten hastapena izan nahi lukenaren abia puntua. Ta hontarako Eneko Gorrik plazaratutako ideia gure egin, eta erabileraren aroa deitu diogu irikitzera goazen fase berri honi. Gizarte eraldaketa bat bilatzen dugu, eta eraldaketa nahi duena aldatzeko prest egon beharra dauka. Norabide horretan kokatzen gaituzte kongresu prozesuan zehar behin eta berriz entzun ditugun hainbat ideiak. Berritasuna, inklusibotasuna, irekidura, erakargarritasuna eta aniztasuna. Denek egiten diote referentzia era batean edo bestean komunitatearen izaerari. Beraz, goazen termino hauen mamira. Lehenik eta behin, lehenik eta behin esan, gaur egun agotan ditugun terminoak badira ere komunitatea eta komunitate gintzana ez diala berriak Euskaltzalen topagunean. Euskaltzalen elkarteak beti izan dute helburu komunitatean eragitea. Baina ez zeren aurretik argitu nahiko genuke komunitatea hitz egiten dugunean Euskal Gizarte osoaz hitz egiten deula. Eta hiztun komunitateaz hitz egiten dugunean berriz, Euskal hiztunei eta euskararekiko identifikazioa, sentimenduak, jarrera eta portaera aktibo eta positiboak dituztenei buruz ari garela. Komunitate gintza edo komunitatearen garapena berriz onera definitzen du Wikipediak. Prozesu bat da, non komunitate bateko kideek bat egiten duten ekintza kolektiboak egiteko eta arazo komunei konponbideak emateko. Gizarte iraunkorrak, kohesionatuak eta inklusiboak sortzeko, ekitate eta justizia printzipioen arabera. Euskaltzale elkarteen egiteko izan da atomizatuta zauden hiztunei nukleo bat eskaintzea. Baina trinkotzearekin batera, efektu biderkatzailea ere bilatu dute. Hiztun komunitatea indartu eta zabaltzeko. Beti bilidira beraz, akordei baten modura, zabaldu eta bildu, baina sekula itxi gabe. Gaur egun esan genezake mugimenduak Euskaltzalen irekidura handi baten beharra ikusten dugula, eta aldi berean hiztun komunitatea trinkotzeko beharra baita. Beraz, trinkotza eta irikitzea biak izango dira garrantzitsu, eta bien arteko oreka eta dantza horretan asmatzea beharrezkoa izango da. Irekiduraz eta trinkotzeaz hitz egiten dugunean askotan, trinkotzea betikoa mantentzearekin eta irikitzea aldaketarekin lotzen dugu. Eta horrela planteatu da bi termino hauek dikotomikoak dirudite. Bata ala bestea planteatuz, bata eta bestea izan beharrean. Nik uste dugu gizarte aldakor honetan mugimendu euskaltzalea trinkotuko bada, gizarterekin batera eraldatzeko gaitasunari esker izango dela. Eta era berean pentsatzen dugu mugimenduaren irekidura batek gure ikuspuntuak eta egiteko moduak beste batzuei transmititzeko aukera emango digula. Ez dugu uste aldaketa honek gure nortasunaren galera ekarriko duela. Beraz, trinkotzeak zein irekidurak berdina eskatuko digutela uste dugu, honenari eustea eta aldi berean eraldatzea. Euskararen erabileran jauzi bat egiteko, helburua orain arte baino eragile gehiagorekin partekatzea eta konplizitate gehiago eraikitzea dagokio gure mugimenduari. Ariketa hori, maila nazionalean eta tokian tokia egitea beharrezko izango da. Elkarte edo erakunde bakoitzaren egoeratik abiatuta eta ditugun errealitate soziopolitikoak aintzat hartuta. Horrek esan nahi du, txikiago ala handiago izan, gure ohiko harreman esparruak gaindituta zabaltzea konbeniko zaigula. Irekidurarako erabaki kontziente izan da batera jauzi prozesua bera ere.
lehen iratik esan duen bezala, kongresuari begirako gogoeta plantea zitekeen gure baitan. Baina dinamika oso bestelako izan da. Topaguneko kide diren eta ez diren pertsonez osatutako elkarrizketa talde eragile batek gidatu du hausnarketa prozesua. Eta topaguneko bazkide eta kidekin batera, arlo ezberdinetako 200 pertsonatik gorak hartu dute parte. Aldaketa teoria proposatzen dituen metodologia eta ikuspegi berritzaileekin. Eta ikuspegia aipatu dugunez, gure hausnarketetan gaientzen ari diren 3 ikuspegia aipatu nahiko genituzke, intersekzionala, sistemikoa eta komunitarioa. Intersekzionalitateak eskaintzen digun begirada oso tresna baliagarria iruditzen zaigu, bestelako auzi sozialen inguruko hausnarketak eta praktikak definitzeko, bai diskurtsoan lantzerakoan, bai jarduerak diseinatzerakoan, baita beste eragile eta mugimenduekiko harremanak planifikatzerakoan ere. Azken urteetan, intersekzionalitatea lantzearen aldeko ideia hori edatu da gurean, batik bat, Lore Agirre eta Idurre Eskizabelek feminismoa eta euskalgintza gurutzatzeko egin izan dituzten ahalegin teorikoi esker. EHUko antropologia feminista ikerketa taldean ere, adibidez, norabide horretan dabiltza lanean, beraz, ez gaude honetan bakarrik, ez da gutxiago ere, eta egia da zailtasunak izan ditugula, ideia hauek praktikara eramateko eta dinamika berritzaileak eta eraginkorrak definitzeko, baina, pentsatzen dugu hain justu horregatik garrantzitsua dela gai honetan sakontzea eta lan ildo garatzeko marko bat lantzea. Bestalde, ikuspegi sistemikoak euskararen aldeko mugimendua, bestelako mugimendu eta aldagai askorekin elkarlotua dagoela ikustarazten digu. Gizartea sistema handi bat da eta sistema eraldatzeko elementu guztiak aintzat hartu behar dira. Batera jauzin ere, eraldaketarako baldintzez hitz egiten zen, elkarlotuta daudela eta bakar bati ezin zaiola bizkarreman ulertutan. Izan ere, jauzia posible izango da, baldin eta askotariko eragileen artean sustatzen eta eragiten bada. Harreman sare berriak eraikitzen baditugu, eta eraldaketa sozial handi honi begira, sektore sozial ahalik eta gehien ilusionatzea eta inplikatzea lortzen badugu. Euskaraldiak eta nazio mailan zein tokian toki garatu ditugun beste hainbat ekimenek erakutsi digute hori lor daitekela, harreman zintzoak, baikorrak eta eraikitzaileak eraikitzen baditugu, eta bakoitzaren abia puntua, bizipenak eta aitortzak erdigunean jartzen baditugu. Eta azkenik ikuspegi komunitario aipatuko dugu. Lehen ere hitzaren benta, individualizazioaz, gizarte likidoaz. Individualizazioaren oinarrian dago, erantzukizun individuala faktore bakar gisa. Ulertzea, ez da? Norbera da, bertatzen zaionaren erantzule, eta eskura dituen tresnekin, egoerari eta arazoi aurre egin behar die. Ekintza komunitarioak aldiz, planteatzen duena da, elkargana, pertsonen arteko kooperazioa, antolaketa kolektiboa oinarri hartzea. Eta beraz, pertsona horiek, autonomo, konstiente eta arduratsu diren enean daukaten erantzukizuna ukatu bade, gizarte erronkei erantzun sozial eta kolektiboak eman behar zaizkiela aintzat hartzen du. Eta pertsonek elkarrekin egiteko eta ekiteko daukaten gaitasuna auspotzen du. Ikustegi honek herritar guztiak aintzat hartzen ditu. Eta guzti aitortzen die rol aktibo bat erantzun kolektibo horretan. Dozein kasutan garrantzitsu iruditzen zaigu puntu honetan azpimarratzea, jende guztiak ez daukala erantzukizun bera egoera guztietan. Adibidez, begibistakoa da, gazteek zer esan eta zer egin handia dutela euskararen bizi berritzean. Baino, ez zaigu justoa, ez da zentzuzkoa ere iruditzen, dagokiena baina erantzukizun handiagoa haien bizkarrean jartzea. Argi esan digute gainera, batera jauzi prozesuan ere, astunegia dela haien jartzen dugun zama, eta pentsatu beharko genuke joera eta diskurso batzuekin zenbateraino ez dute ditugun batzuetan aktibatu baino uxatzen. Tira, aipatutako 3 ikustegi hauek lotura zuzena dute komunitateari begiratzeko eta harreman sareak eraikitzeko moduarekin, eta pentsatzen dugu gure jardunen txertatu eta indartzen baditugu, eraldaketa sozialerako proposamen eraginkorragoak egiteko gai izan gaitezkela. Hiztun komunitatea indartu eta zabaltzeko gaitasunak zerikusia handia dauka honen gaineko imaginarioarekin ere. Zer da euskaldun izatea?
zer euskaltzale izatea, nolakoak gara, euskaldunak eta euskaltzaleak, eta nola ikusten gaituzte besteek. Azken hamarkadatan gizarte aldaketa sakonak gertatu dira, eta gizarte balioetan islatzearekin batera, euskaldunon eta euskal gizartearen ezaugarriak ere sakonki aldatu dira. Horren ondorioz, partaide garen gizarte honetan, euskararen aldekotasuna eta biziberritze prozesua sektore ahalik eta zabalenetara eta bereziki zaurgarrienetara eta periferikoenetara ere zabaldu nahi baldin badugu, euskararen euskal komunitatearen inguruko imaginario eta identitate kolektibo eguneratuak eratzea eta zabaltzea oso garrantzitsua izango da. Askotarikoak, inklusiboak, ilusionagarriak, erakargarriak eta dinamikoak, narratiba propioa dutenak eta Euskal Herria osoa aintzat hartuko dutena. Eta imaginario hori elikatzen eta edatzen lagunduko duen ekosistema kultural eta komunikatibo egokia garatzea ere jakina beharrezkoa izango da. Izton komunitate indartsuagoa eta zabalagoa izan nahi baldin badugun, gaur egun euskal identitatearekin oraindik ere lotzen diren ohiko parametroetatik harago bateak proposatzen dugu. Gaur egongo euskaldun iruditeria zabaltzea. Estetikoki askotariko ereduak, konplexuagoak, inklusiboagoak eta modernoak ere islatuz. Hau da, euskara ez da dira izan bakarrik ohiko euskaldun estereotipoen adierazle. Euskaldun guztiona izan behar da, bakoitzaren ezaugarri eta moldetara egokitua. Norbera bere moduan izan dadin euskaldun, bestelako kulturen ekarpenekin aberasturik, beste identitatetara irekita, eta estetika guztietara zabalik. Neurri handiago ala txikiagoan esan dezagon, gure hiztun komunitatearen historia osoan zehar izan den. Hau guztia aipatuta badakigu nolako identitate eta imaginarioak zabaldu nahi ditugun guk. Baina horrekin batera, aintzat hartu behar dugu, nolakoak diren inertziaz ala modu erabat kontziente, interesatu eta antolatu batean euskararen aurka zabaldu izan diren eta zabaltzen diren ideia asko. Imaginario berriak eraikitzearekin batera, zenbait imaginario eta marko diskurtsibo auzitan jarri edo deseraiki beharko ditugu. Adibidez, oldarraldiaren testuinguruan modu kontziente, interesatzen eta antolatu batean gizarteratzen ari diren markoa da hizkuntza eskakizunak langileen eskubideen kontrakotat hartzen dituena. Gure diskurtsoek marko horri aurre egin beharko diote, inoiz ere marko hietan kokatu gabe. Gai ez aldatuz, batera jauzi prozesuan etorkinekin egindako kontraste taldean entzuna da aipu hau. Euskarak errebeldia adierazten du. Hori positiboa eta negatiboa izan daiteke. Askotan, euskara independentismoarekin lotzen da. Errebeldiarekin. Ideia hori ez da neutrala, eta beraz, euskara hizkuntza estigmatizatua da. Beharrezkoa da estigmatizazio horrekin amaitzea. Euskal komunitatea zatitu izan duen gatazka politikoaren aro bat gaindituta, ondorioek hor dirau dute. Eta oraindik, ere garai hartako imaginario kolektiboek bizi gaitu hein handi batean. Herritarren pentsaera eta diskurtsoetan, gu guztion hartu emanetan azaltzen dela ikusi ahal izan dugu, prozesuan zehar. Kontrastu zaio berean entzundako beste aipu bat da honako hau. Oso garrantzitsua da zuek, bertakoek, langile migratu hori transmititzen diguzuena. Euskarari balio eman behar diozue, eta beharrezkoa dela adierazi behar diguzue. 1950-irurogeita hamarkadetan batik bat Galizia eta Espainiatik Donostiako Altza auzora heldu ziren pertsonen integrazio soziolinguistikoa ikertu du soziolinguistika klusterrak. Eta orain gutxi publikatu ditu emaitzak. Ikusi dutenez, lehen urteetan ez duten apenas bertako euskal gizartearekin harreman zuzenik izan. Harrera gizarteko egoera soziolinguistiko eta ekonomikoak ahalbidetu zuen lan integrazioa euskararik gabe eta euskaldunekin ia harremanik izan gabe garatzea. Hizkuntza hegemonikoa menderatzen zuten eta ez zuten euskararen beharrik izan. Euskararen ospea bazterrekoa zen eta horrek ikusezin bihurtu zuen. Euskararen balio integratzailea berandeago atzeman zuten etorkinek. Euskararen ikuspegi Euskararen ospea berreskuratzarekin batera eta bigarren belaunaldientzat soilik irudikatuz. Hori erabakigarria izan zen, honek sortu baitzituen bi munduen arteko lehen zubiak. Hurbilketa alde sozialetik eta kulturaletik emanez.
Ez ote gara behin eta berriz, antzeko dinamikak erreproduzitzen ari? Harrera ekosistema ez da oroar euskararen sarbidearen aldeari. Esan genezake askotan kontrako norazkoan ere ari dela. Jatorri ezberdinetako eta hizkuntza askotako gero eta etorri berri gehiago ditugu. Eta nekez sartzen ditugu euren hizkuntza eta kulturak aintzakotzat euskarara gerturatzeko garaian. Gazteleraren bitartez gauzatzen da gehienetan euskararen ikasketa prozesua. Baliabide falta dira jatorrizko hizkuntzatik abiatuta euskara ikasteko, eta ez da errestasun nahikorik ikasketa prozesuetarako. Euskara kohesiorako tresna izan dadin nahi dugu, baina hala alda. Topagunean urteak daramazago kulturanistasunaren inguruko imaginero bat zabaltzeko ahaleginetan. Euskarak ardaztuko den gizarte eleanitz bat dugu buruan, zeinetan euskara izango den deno partekatuko dugun eta elkarrekin komunikatzeko erabiliko dugun hizkuntza nagusia. Komunitatera sarbidea erraztuko duena, inorratzean ez usteko eta denok gure bizitza proiektuak duintasunez garatu ahal izateko bultzada. Norabide horretan tematiz egi behar dugu lanean, baina era berean zorrotz irakurri behar dugu kontekstu bakoitzean zenbaten ematen zaioan euskarari kohesiorako funtzioa. Horri lotuta, euskal hiztunak sortzeko eta sozializatzeko, hezkuntza arautuarekin eta euskaltegi sarearekin batera, eremu ez formalean euskara ikasteko motivazioak areagotzea, hizkuntza harrerak antolatzea eta bideratzea, eta euskararen sozializazio komunitarioa indartzea estrategikoa iruditzen zaigu. Topagunearen urruñeko funtzioak dira gainera, eta maila nazionalean nahiz tokian toki eraginkorragoak izan daitezen, estrategiak eta praktikak garatzeko zeregina daukagu. Orain arte egindako hobetuz, egokituz eta zabalduz. Euskararen erabilerara erakarri nahi diren biztanle asko da askok prekariedade testuinguruak bizi dituzte, eta horren aurrean euskalduntze prozesua doakoa eta unibertsalizatzea eskatzen du. Bai adar formalean, baita ez formalean ere. Horrez gain pedagogia egokitu bat ere sortzen du, kalitatezkoa eta malgua. Euskara ikasteko eta erabiltzeko orduan eguneroko behar komunikatiboi erantzungo diena. Hildo beretik, garrantzitsua iruditzen zaigu ulermenari ere balioa ematea. Euskararen erabilerari bide emateko oinarri eta lehen geltoki gisa. Garikoitz-Goikoetxeak orain gutxi datu bat mahai gaineratu du, berrian publikatu duen artikulu batean, 230.000 euskaldun hartzaile daude Euskal Herrian. 230.000. Alegia, euskaldunen multzoko bi herritarreko beste herritar bat dago euskaldun hartzaileen multzoan, eta euren rola hartzailearen izatetik urrun oso aktiboa izan daiteke euskararen bizi berritzean. Euskaldunak euskara zaritza oztopatu ez, eta hori bera bultzatzea euskaraldiko belarri prestrolaren hildotik. Euskararen erabileran jauztia egitea albidetuko duen baldintzetako bat izan daitekela uste dugu. Noski foro honetan esan gabe doa, euskaldunok ere gure jarrera eta praktikei astindu bat ere eman beharko diegula hori ahalbidetzeko. Eta bukatzeko, azken aipu bat, euskaldintza komunitategintza da. Batera jauzien irakurri dugu gainera euskara sustatzea komunitate zoriontsuago osatzeko aukera zabaltzea dela. Asko omen dira, eta asko bara, zoriontsuago bizitzeko osagai nagusietako bat euskara dela sentitzen dugun herritarrak. Aldiz, transmisio faltak, hizkuntza eskubideen urraketak eta euskaraz eroso aritzeko zailtasunak eragin kaltegarria dute euskal hiztunon ongizatean. Hizkuntza eta kultura eskubideen urraketak, aitortza faltak, euskararekin harremantzeko aukerarik ezak, beste hainbat faktorek ere eragiten dute beste herritar askoren euskararekiko perfekzioetan. Garrantzitsua honen bestez, euskararen ezagutzak eta erabilerak komunitate trinko eta osatuago bat eratzeko aukera ematen digula azpimarratzea eta ideia hori jendartean zabaltzea, bizikidetza osasuntsuagoa eta justuagoa ahalbidetuko duela nabarmenduz. Esan bezala euskalgintza komunitategintza da. Beti egon dira estuki lotuta eta ziur gaude aurrerantzean ere hala izango dela. Arro esan dezakegu gainera, historian zehar eta baita gaur egun ere, euskal hiztun komunitateak autoantolaketarako, ahalduntzeko eta boteretzeko gaitasuna handia izan duela. Eta ekarpen handia egin diola garapen komunitarioari. Komunitate egintza gure indargunea da, gure kulturaren parte da. Baina eraldaketa nahi duena, aurrez honintzak esan bezala aldatzeko presto egon behar du. Eta beraz, ez dugu bertan gozo gelditu nahi.
guri ere badagokigu begira zorroztea eta egiteko modu berriak esploratzea. Horren erakusle dira berehala entzungo ditugun aginako eta haieraldeko esperientziak, uste dugu badugula haiengandik zer ikasia, eta beraz, goiatzi hitza emango diot, haiek aurkeztu ditu. Ni eskerrik asko.